igaro dira Jose Arregi Izagirre Zizurkilgarra tortura basatia jasan ondoren Espainiako Polizia Nazionalak erail zuen. Joseren heriotza Franco diktadorea hil eta urte gutxietara gertatu zen eta zoritxarrez ondorengo hamarkadetan ez da torturaren eraginez eretlako azken euskalduna izan. Gatazka politikoaren, testuinguruaren baitan eta ustezko demokrazia garai. Euskal Herrian milaka izan dira torturaren atzapar krudaletatik igaro behar izan direnak. Eta hala ere, inongo arduradun politikok ez du ez delako zintzotasun ariketarik egin eta eragindako kaltea aitortzeko urrat. Herri honetan, oinatze larriekin bizitzen ikasi behar izan du. Guardia Zibilaren, Espainiako Poliziaren, zen ertzaintzaren kuarteletan eragin zizkiguten astakeriek eragindako minak oraindik ez dira sendatu. Iraindu egin gintuzte, eta humilatu, mespretxatu eta gutxietsi, ukitu eta hitu, jo eta bortxatu. Tartean, hainbat heriotza bera eragitera. Tortura herri honetan eta bereziki euskal independentismoaren aurka jarduteko arma sistematiko eta sistemikoa izan bai da. Torturaren errealitateak ardurak onartu eta argitzea eskatzen du. Bera posible egin eta denboran iraunaraztea arduradun politiko, instituzional, polizial, mediku, judizial eta mediatikoen implikazio zuzena izan duen neurrian. Azken urte hauetan eman dira norabide egokian hainbat urrats, naiz oraindik asko dagoen egiteko.